Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan proportzionaltasun konposatuko problema bat ebatziko dugu. Dakizuenez, proportzionaltasun konposatuan bi magnitude baino gehiago aurkituko ditugu. Bai? Gure enuntziatua horrela dio. Eskola jantokian 60 ikasleek 36 kilo barazki jaten dituzte 3 astetan. 80 ikasle izanez gero, zenbat kilo barazki erosi beharko ditu eskolak hilabete baterako? Bale, proportzionaltasun problema guztietan bezala egingo dugun lehenengo gauza izango da magnitudeak identifikatzea. Kasu honetan, magnitudeak izango dira ikasle kopurua eta honen unitatea ikasleak. Aurkitzen dugun hurrengo magnitudea izango litzateke zenbat, barazki kopurua, bai? Baina aurreratzen dizuet, barazki kopurua izango denez gure ezezaguna duen magnitudea azkenengo zutabean ustea konbinigarria dela. Bai, argiago ikusteko gero kalkulu guztiak. Orduan, barazki kopurua utziko dugu zatitzo bat hemen eta hemen idatziko dugu. Barazki kopurua edo barazki masa eta hau kilogramotan neurtuko dugu. Bai? Eta faltatzen zaigun magnitudea denbora da. Bai? Kasu honetan, astetan denbora, astetan neurtua. Bai? Unitatea, asteak. Bai. Orain beti bezala, datuak kokatuko ditugu. Bai? Zer da esaten digutena? 60 ikaslek, 3 astetan, 36 kilo kontsumitzen dutela. Zein da galdera? Ea zenbat barazki erosi beharko ditugu, zenbat kilo erosi beharko ditugu, 80 ikasleentzat eta hilabete oso baterako. Hilabete bat, 4 aste. Bai? Bale, orduan, kontuan izan behar dugun beste gauza bat da, zelan erlazionatzen den magnitude bakoitza ezezaguna duen magnitudearekin. Bai? Kasu honetan, ikasle kopurua handitzen bada, barazki kopurua baita handituko da. Beraz, zuzenki proportzionalak dira. Bigarren kasuan baita, denbora handitzen bada, janari gehiago beharko dugu. Beraz, bi magnitude hauek baita zuzenki proportzionalak dira. Bai? Bale. Zein izango da hurrengo urratsa? Joango gara, pausuz pausu, unitatera laburtzen. Bai? Horretarako mantenduko dugu magnitudeetariko bat, beti datu berdinarekin. Bai? Ikusiko duzue orain oso ondo kalkuluak hasten ditugunean. Bale, kalkulatuko dugun lehenengo gauza izango da, 60 ikaslek 3 astetan 36 kilo kontsumitzen badute, 60 ikasle 3 astetan 36 kilo kontsumitzen badituzte, 60 ikasle hauek aste batean zenbat kilo kontsumitzen duten. Bai? Hau, berdin mantenduko denez, 3ko erregela bat egin dezakegu datu hauekin. Bai? Beraz, isa berdin. Bat bider 36 zati 3. Hau da, 12 kilo. Bai? Orduan, ordezkatuko dut hemen. Bai? 60 ikaslek aste batean 12 kilo kontsumitzen dituzte. Bai? Zer laburtuko dugu unitatea orain? Ikasle kopurua. Bai? Badakigu 60 ikasle aste batean 12 kilo kontsumitzen dutela, eta ikasle batek aste batean zenbat kilo kontsumitzen ditu. Bai? Orain berdin mantendu dugun datua aste kopurua izan da, orduan 3ko erregela egingo dugu datu hauekin. Bai? Hemendik, bat bider 12 zati 60. Bat bider 12 zati 60. Eta
honen emaitza 0,2 kilo da. Bai? Bale, beraz, hemen 0,2 kilo kontsumitzen ditu ikasle batek aste batean. Bai? Badaukagu unitatera laburtuta, orduan orain egingo duguna, izango da jakitea zenbat kilo behar duten 80 ikasle hauek. Bai? Aste batean, berriro, kalkulua egin ahal izateko. Bai? Orduan hemen, berriro, zer da mantendu dugun datua? Hau, aste kopurua. Bai? Eta isa zenbat den jakiteko, 80 bider 0,2 zati bat. 16 kilo. Bai? Orduan berriro ordezkatzen dugu hemen 16 kiloak. Hau ezabatzen dut. Eta faltatzen zaigu momentu honetan, bakarrik jakitea, 80 ikasle hauek lau astetan zenbat kilo kontsumitzen duten. Bai, 80 ikasle lau astetan zenbat kilo. Mantendu dugu datu hau, hauekin egin dezakegu hirukorregela bat. Lau isa berdin, lau bider 16 zati bat. Honen emaitza 74 kilo. Bai? Orduan, hau izango ditzateke gure problemaren emaitza. Bai? Guzti hau laburtu daiteke. Zelan? Hartzen badugu, jakinda, erlazioa proportzionaltasun zuzena dela, ondorengoa egin dezakegu. Bider 3 laurden, berdin, 36 zati isa. Bai, hemen daukazue, ekuazio arrunt bat. Bai, orduan, zer egingo dugu hau kalkulatzeko? Ba, 60 bider 3, 180, 80 bider lau, 280, 36 zati isa. Usten dugu holan, bai, eta orduan orain, 36a pasatuko genuke ona zatitzen, bai, bueno, zuzenean egingo dizuet, bai, orduan, isa izango litzateke. Hau pasatu dugu ona biderkatzen, hau pasatuko dugu ona biderkatzen, hau pasatuko dugu ona zatitzen, bai? Eta eragiketa hauek egiten badituzue, 74 aterako da, bai? Modu laburra eta hau modu logikoa. Ba, hau izan da guztia. Gogoratu, bai YouTubeen eta web orrialdean jarraitu jakindun.